Egunon, Sare herritarraren izenean eskerrak eman nahi dizkizuegu guztioi gaur gurean izateagatik. Eskerrak aldi berean gonbidapena onartu, baina etortzea ezin izan duzuenoi. Eta nola ez, herrian hamarkadetako konfrontazio eta sufrimenduaren ostean elkarbizitzarako bidea bezalako gaiei buruz hausnartzeko gonbitea onartu diguzuenoi. Horrela ba, eskerrik asko Martina Anderson. Thank you very much and welcome. Eskerrik asko eta ongi etorri. Really. Eskeranitz, Laura Pego, Jaime Tapia, Jon Landari, ongi etorriak. Bai eta jardunaldi hau zuzenduko duzuen, Naro Aiturri eta Iñaki Sotori. Eta gure eskerron eta besarkadarik beroena, Brian Kurriñi. Tamalez, familia arazoak medio, ezinezko izan zaio gurera gerturatzea. Baina hausnarketarako gogoeta batzuk utzi dizkigula aurreratu diezazueket. Aurrera egiteko beharrezkoa dugu desberdinen arteko elkarguneak bilatzea. Beste ulertzeko hausnartzea. Guztion sufrimendu ulertu eta aitortzea. Eta hori da finean gaurko konferentziaren helburu nagusia, bai eta gurea. Sarerena. Eta helburu horrekin ekinean jarraituko dugu. Hobe gutxi, asko baino, horrek helburua eta bukaera gertu dagoela esan nahiko lukeelako, baina behar beste eta azkeneraino, zalantza gabe. Aurrera goaz, nahi genukena baino geldoago, baina aurrera. Oraindik bide asko egiteko badago ere. Eta ontarako bide lagun nahi eta behar zaituztegu. Afera hau gu guztion erantzukizuna baita. Eta egon zirenei, gaudenoi eta egongo direnei zor diegulako. Eskerrik asko. Bueno, egunon, eta eskerrik asko, nik eta bentsareri gonbidapenagatik. Eskerrik asko nola ez Martinari gonbite hau onartzeagatik eta ona etorri zareten guztioi ba, espero dezagun gaur goiz emankor bat izatea. Herri honentzat oso oso garrantzitsua den auzi baten inguruan. Esan bezala, Brian Kurrinek ezin izan du ona etorri familia arazo baten gatik, baina bidali digu bideo bat, 10 minutuko bideo bat, non berak planteatzen dituen, bueno, alde batetik nola heldu zen ona, nola igaro den denbora. Oroitzen naiz lehenengo aldia Kurrin ezagutu nuenean, justo esan bateraguna esan atxiloketen ondoren Loiuko aireportuan bueltan zijoala, Pol Rio zekin zegoen eta egia da bideoa ikusita ba, zenbat denbora pasaden, nola sartu garen. Eta bidea naiz eta nahi baino asko zere luzeagoa eta komplikatuagoa izan den, nik uste dut Brianeko sondo azaltzen dituela zeintzuk diran gure ekin bide honen virtute batzuk. Hasiera batean ez genituenak ikusiko, baina perspektiba historiko batekin ere ustez baloratu behar ditugunak. Besterik gabe, berak asko zobeto azalduko du. Aurrak, saludos desde Sudáfrica. How I wish I could be with all of you today to once again celebrate the achievements emanating from the AITA Declaration of 21 October 2011. Our time flies. It seems like yesterday when I was introduced to the Basque-Spanish conflict. Almost 20 years have passed since the entry gates to the Basque peace process were open to me, and I found myself in the midst of the reality of your country with all its complexities. To go back in time, for 13 years I was the co-chairman of the Sentence Review Commission in the north of Ireland, starting in 1998, a body whose main function was to adjudicate and to oversee the early release of politically motivated prisoners related to the conflict there. My previous experience as chairperson of the current commission, appointed by the newly elected Mandela-led government, mandated to adjudicate upon the release of political prisoners in my own country,
at the end of apartheid had exposed me to the complexities of early release of prisoners. That work, together with my role in the North of Ireland, essentially exposed me to many, many challenges associated with what we call transitional justice. And these are unique measures, amongst others, to enable the early release of prisoners whose crimes are directly related to their country's political conflict. Very often, this goes hand in hand with amnesty or indemnity for crimes committed. Not the case in the Basque Country. Early release of prisoners, leaving aside completely amnesty, is a highly emotive and contentious topic. There are conflicting interests between many stakeholders, the victims and their families, the prisoners and their families, political parties, social groups, and society at large. In the last 20 years, 13 of which I was directly involved in your peace process, I've witnessed an awe-inspiring evolution and change. It has been a great privilege for me to be able to accompany you on this path. With so many issues that appear to be unresolved, with your determination and commitment, with the contribution of political parties, the international community, trade unions and civil society, you have become an example of determination, courage, creative thinking and social resilience to other countries in finding new ways and new opportunities for peace and coexistence. We brought inspiration from South Africa and North of Ireland, and now it is the Basque Country that inspires people who work for peace and conflict resolution in other parts of the world, for example in Colombia today. The advances here in the Basque Country were strategic and incremental. Eventually, ETA took the initiative, declaring an unconditional, unilateral, and internationally verifiable ceasefire, followed by its announcement ending the armed struggle, and although with difficulties, this culminated in a disarmament process led by civil society, which was a prelude to its dissolution. The parliaments of your country have developed systems and methods to protect and safeguard the victims of violence, all people who have suffered serious violations of human rights, starting with the victims of ETA and incorporating measures aimed at victims of state violence or torture. While referring to parliaments, let it not be forgotten that after many years of banning, illegalization and threats, now all political traditions present in the Basque Country have the fundamental right to participate in its political life. The transformation of the Basque Country has been radical. The Basque Country that I knew 20 years ago is not the same as it is now. From a destructive internecine conflict, you have become a modern, vibrant society that looks to the future with hope and that has bequeathed to its sons and daughters an incalculable gift, peace and an example to your descendants of how to resolve differences through dialogue, cooperation, without violence or exclusion. This change, this transformation, this peace-building process, which is ongoing, and it is not an event, it is ongoing, also requires a painstaking management of an inevitable legacy of violent conflict, which is extremely painful and difficult, and that is all the suffering. As a society, we must not forget the victims of the violence, whether from ETA or from violations of human rights perpetrated by the state. The victims must feel a deep level of society's empathy and acknowledgement of their suffering. And let it not be forgotten, they are reminders of what Basque society once was and what it should never, ever be again. The Basque government may want to consider declaring a special public holiday to be celebrated each year. On the one hand, to reflect on the legacies of the past, to remember the victims who died and who suffered. On the other hand, to celebrate reconciliation measures already taken
and to commit to fresh reconciliation measures to be undertaken for the following year. This will only succeed if it is done in a spirit of coexistence. I am also aware of the suffering of family members and loved ones of people in prison. The dispersion and distancing policy was a cruel tool. It has filled me with relief and joy to witness the significant steps that have been taken to resolve these issues and others relating to ongoing incarceration of long-term prisoners. I am mindful that these reforms are a direct consequence of civil society's mobilization and the cooperation between political parties and governments. A simultaneous challenge is the reintegration of prisoners into society. I have no doubt that this too will be a collaborative project involving civil society, political parties, and the Basque government. The UN points out that the reintegration of prisoners is crucial in a peace-building context because it contributes to social stability, reconciliation, and the prevention of future conflicts. Thanks to relationships that I continue to have with people involved in the peace-building process in the Basque Country, I am aware of the progress that has been made. But I'm also aware of the obstacles and challenges regarding reintegration. The slow pace of the process is a problem and it needs to be resolved because there is a direct correlation between reintegration and coexistence in the Basque Country. The exceptional security measures implemented during the previous decades remain active to a large extent, notwithstanding a post-conflict radically transformed Basque Country. Penitentiary policy and the reintegration process of prisoners must adapt to this new reality of peace, stability, and democracy. These should now be tools for reconstruction, coexistence, and reconciliation. I'm also aware of the steps that prisoners themselves are taking on this path of reconciliation and their social reintegration. I commend them for that and wish to encourage them to continue with these steps and to be active agents in healing the wounds of victims of violence and of society as a whole. All of society must participate in this challenge. Much has already been achieved. The change has been radical and for the better. Basque society has the best opportunity now to build a future of peace and coexistence. What has been achieved has been thanks to you, to your determination to find new paths and to overcome obstacles that your troubled history left in its wake. You must maintain this momentum so that the consequence of years of violence and conflict do not remain a painful, unpierced boil with the potential to spread its infection throughout the entire body of the Basque Country. Continue to address the issues of victims and prisoner reintegration by collaborating and working on solutions with vigor. Together, political parties, governments, civil society, and social groups can achieve this. Just as you overcame violent conflict in the past, achieve political stability and all-inclusive democracy. I'm very proud to have been able to accompany you on this transition to peace, and I'm fully convinced that you will be able to consolidate coexistence. Muchas gracias. Eskerrik asko. Agur. Adios. Hau esan da, berriro eskerrik asko Brianni. Berak esaten dituen gauzoi eta guztietaz gaur behintzat pentsa dezagun mantendiz momentu. Mantendu dezagun momentua importantea delako, beraientzat ere ola ikusten dute nazioartekoa dituek onelako arazoak konpontzeko norabide horretan. Eta eskaera hori egiten digute mantende momentun eta horretarako gaude hemen ere. Martina Anderson aurkestea ez da bat ere zaila. Gaur goizean hemen hitz egiten geunden politikaz, ze hori da konpartitzen dugun pasio. Eta beste Irlandako auzi politiko txiki bat eta zari garen hitz egiten, ari ginen hitz egiten, eta berak esan du horregatik deitzen diogu borroka.
Eta nire ustez horrek oso ondo erakusten du Martina zer den. Da batez ere borrokalari bat, militante bat, mugimendu republikarraren erreferentzi bat, eta urte guzti hauetan, tokatu zaion toki guztietan, eredu izan dena. Ona Euskal Herria etorri denean, beti izan du zerbait guri kontatzeko, esperientzi bat, errespetutik, eta uste dut asko ikasi alizan dugula olokorrean berataz. Nere ustez zentzorretan bere testigantza beti dauka zerbait berezia, zerbait entzuteko daukaguna, eta horregatik ere ba, eskerrik asko, thank you very much. Martina, eskerrik asko, eta nahi duzunean, az zaitezke. Cheer, Dave. I really am delighted to be here. Egunon guztioi. Atsegin handia da, hemen egotea. Eta eskerrak eman edizkizuet guztioi gombida penagatik benetan ohore bat delako berriro hemen egotea, Donostian. Hain gombidatu berezien artean, beste Brian Carrin ondoan. Urrun izan bada ere. Eta eskerrak eman dizkizuet. Alaber, sareri eskerrak eman nahi dizkiot. Ekitaldia antolatzagatik, batetik, garrantzitsua delako eta ospatzen ari garelako. 10. urte urreuna, eta iruditzen zait, bilera honetan, topaka honetan, islatu egiten dela Euskal Herriaren prozesuak. Erakutsi duen indar hori, Euskal Herriak erakutsi duen indar hori, justiziarekiko konpromiso hori, eta horrek mugak gainditzen ditu, eta batu egiten gaitu. Ni preso politiko hoia naiz, eta horregatik osongi ulertzen du zer garrantzia duen Sarek azken urte hauetan, azken hamarkadan egindako lanaren garrantziaz. Sare ahots indartsu bat izan da Euskal Preso deportatu eta iheslarien eskubideen alde. Beren uste politikoa direla eta senidengandik eta beren etxeetatik urrundu dituztenen alde. Herritarren sareak neka ezin defendatu du pertsona hauentzako tratu gizatiar bat egotea, eta baita ere oraindik aurre egin beharreko bide gabekeriei argia emateko lan egin du eta zubiak eraikitzeko Euskal Herriaren eta nazioarteko komunitatearen artean. 2016an eurodiputatu nintzela, Europako Parlamentuak ona Euskal Herrira ekarri ninduen ikerketa misio ofizial batean parte hartu nuen. Europa osoko eurodiputatuok garai hartan gure ahotsa goratu genituen Euskal Herriaren bake prozesua bultzatzeko preso politikoen askapena eskatuz. Eta garai hartan aitortu genuen eta orain ere aitortzen dugu bakea eta adiskidetzea ezingo direla erabatekoak izan, baldin eta presoak baldin badaude isolatuta, lekualdatuta, eta salbuespeneko neurrien mende. Beraz, harrezkero igaro diren urteetan, guztietan, aurrerapen esanguratsu batzuk bertatu dira. Beste abeste, sakabanaketa politikaren amaiera. Baita ere, aurrera pausoa gertatu dira, graduen esleipen horretan, baimenak eskuratzeko orduan. Aurrera pauso horiek guztiak positiboak dira. Eta garrantzitsua da horiek ere aitortzea. Eta baita ere, bestea beste alde zaurretik presoak aske uzteko diren prozeluetaka batzuk positiboak dira. Atseginez jaso dut ere, Espainiako legiraren azken eguneraketa, beste jurisdikzio batzuetan, Euskal Preso betetako denboraren aitortzatik kanpo uste zituen salbuespen arbitrarioa ezabatu baitu. Eta aldaketa horrek, zalantzari gabe, pertsona askori eragingo die, nidak edela bintzat, 129 euskal presoetatik 40 eragingo die. Baina, bidea oraindik ez da amaitu. Bideak oraindik jarraituko du denbora batez, behintzat.
Eta esango nuke, Irlandan gertatzen den bezala, hemen ere, oraindik luze, borrokatu beharko dela. Gogoratu behar dugulako ere, presoek askotan espetxetik ateratzen direnean ere mugak bizitzen dituzela, ezin direla askatasun oso bizi. Euskal presoik gertatzen zaien bezala, Irlandako presoi ere gertatzen zaie, etengabeko mugak jasan behar dituzela, kalean egon arren Ostiral Santuko akordio eta gero ere, oraindik gertatzen da Irlandan. Eta baina pertsonalean ezin hobeto ulertzen ditut, salbuespenezko neurriek dakartzaten zaitasun horiek. Ni neu, espetxetik irten nintzenetik, hainbat kargu publikotara aurkeztu naiz, beste beste, hautatu egin ninduten Estormonteko batzarrerako, Sinfeinen kide izendatu ninduten ere politika batzordean, Martin McGuinness zenaren ministrondokoa izan nintzen, eta bi bider hautatu ninduten eurodiputatu gisa, Europako Parlamenturako. Nire senarra, bere garaian, Martin McGuinness zenaren aholkularia izan zen, lehen ministro ondoko zenean, eta kartzelatik atera zenetik. Niri ere gertatu zaidan bezala, nire senarrak, Polek, Sinfeinekin lan egin du, etengabe Irlandako prozesu politikoan lan egiteko, eta bake prozesua bultzatzeko. Dena den, hori eginiteko aukere izan badugu ere, Polek eta biok ezin izan dugu seme edo alaba bat adoptatu preso politiko hoiak garelako. Eta nire kasuan nire esperientzia pertsonala are gogorragoa edo are sakonagoa da, Durhamen Ingalaterran kartzelan nengoela ginekologo batek izandako zabarkeriaren ondorioz, nahita kaltetu baitzidan umetokia, espetxean nengoela, berez errutinazko prozedur bat izan barzela egin zuen bitartean. Eta Irlandan bezala, hemen ere, badira iraganeko kontakizun desberdinak, noski. Badaude, esperientzia desberdinak, regatazkak, bizitzeko modu desberdinak egon dira, min handia, eta oraindik ere esango nuke min hori begien bistakoa dela, bai Irlandan, bai hemen Euskal Herrian. Zalantzarik gabe. Iruditzen zait hori guztia begien bistakoa dela, baina horrez gain Irlandan gertatu den bezala, esperientzia horiek ez lukete mugatu behar etorkizun hobe bat eta distiratxoago bat izateko aukera. Gure borrokak mingarriak izan badira, askorentzat eta esperientzia desberdinak egon badira ere, badira konpromiso zabalago baten parte, adiskidetzea, elkarbizitza, berdintasuna eta justizaren bilaketa, dakarren konpromiso zabalago baten parte. Bakerako bidea ez da inoiz erraza izaten, baina posible da. Benetako bakea ez da indarkeria eza, hutsa. Benetako bakeak justizia egotea, berdintasuna egotea eta sufritu dutenen duintasuna berrezartzea dakartza. Eta hemen, Irlandan bezala, ez dago sufrimenduaren monopoliorik. Eta hau diot, jakinda gatazkaren biktimek pairatzen duten mina ezin dela ukatu. Eta horregatik adiskidetzearen bidean, osatzaren edo zauria sendatzaren bidean eta elkarrekiko errespetoren bidean erronka handiak izan ditzakegu. Ulertu behar dugu zailtasuna dituzten pertsona horien sentimenduak, beren samina, beren mina, ulertu egin behar ditugu. Eta ulertzen dugu, zentzu askotan gainera, asko sufritu dutenei, eskatzen ari garelako sakrifizio gehiago egitea. Eta biktima batzuentzat, Irlandako preso politikoak aldez aurretik askatzea, bereziki zaila izan zen. Batez ere, senidea galdu zituzten horientzat, lagun gertukoa galdu zituzten horientzat, baina aitortu behar dugu
Gatazkaren arrazoi sakon horiek egon izan ez balira, ez legokela inolako gatazkari. Beraz, saiatu behar gara horrekin batera, ere, preso hoiek bakea eraikitzen eta mantentzen laguntzeko egin dituzten ekarpenak aitortzen. Beharrezkoa da aitortza hori ere egitea. Pertsona batzuk bere bizitza osoa eman dutelako berai gertatutakoa berriro inori gerta ez dakion. Gogoan izan behar dugu ere elkarbizitzaz ari bagara, proposatzen diren urratsak, inklusiboak izan behar direla, inorratzen utzi gabe. Eta horrek atazkarekin zerikusia duten preso hoiak barne hartzen ditu. Espetxeratze luzek, oso baldintza gogorretan, gertatutakoek ondorio psikologiko eta emozional gogorrak uzten dituzte. Eta garrantzitsua da ere, presoak oroitzeaz gain, presoen senideak ere oroitzea, haiek ere asko sufritu baitute. Eta Euskadin, asko izan dira, beren senidea bisitatzera zihoazera hildako pertsonak. Beraz, laguntza egitura behar dira komunitateetan, presoientzat, haien senideentzat, baldin eta zauria sendatzea bultzatu nahi badugu, baldin eta bizikidetzaren kultura sustatu nahi badugu. Lege reforma beharrezkoa da. Egia da, baina benetako adiskidetze baterako aldaketa gehiago behar dira. Ez da, mugatzen Europako esparruaren aplikaziora. Zerbait gehiago behar da. Presoek etxera itzultzeko eskubidea, beren bizitza berrerenkitzeko duten eskubidea, edozen bake prozesu esanguratsuren erdigunean egon behar da. Familiek, komunitateek, erbesteak, eta distantzia horrek eragindako minaren zama emozionala jasaten jarraituko dutelako. Adiskidetzea oinarri politiko bat izan da, zinfeinen ikuspegiaren barruan, eta oinarritzat hartu dugu ere, bake justu eta irankor bat izateko, beharrezkoa dela sakoneko zauri horiei heltzea. Eta hala, zinfeinek alegin handiak egin ditu adiskidetzea sustatzeko. Zauri horiek senda daitezen sustatzeko eta komunitateen artean konfiantza sortzeko. Sinn Féinek aurrera egiten jarraitzen du eta tinko eusten dio ideia horri adiskidetzea da ez dela behar politiko hutsa. Eta defendatuz badela agindu moral bat eta horregatik lanean jarraituko dugu tradizio eta identitate guztiak elkarrekiko errespetua eta berdintasuna izango dituen esparru batean bizi ahal izan daitezen. Guretzat Irlandan Ostiral Santuko akordioa ausardi elkarrizketa eta konpromisoa erdigunean jartzaren ikur bat da. Eta hori posible naren testigantza bat da. Alagintzerako, alegin politikoetan ausardi elkarrizketa eta konpromisoa erdigunean jarriz. Asmo guztien zilegitasuna onartu zuen referendum baten bidez, konstituzio aldaketarako esparru demokratikoa eskainiz. Prozesu horri esker, iraganaren hainbat narratiba uztartzea edo elkarrekin egotea albidetzen zuen etorkizun bat eraiki ahal izan genuen. Bizikidetza albidetu zezakeen etorkizun bat. Gure helburu partekatu hori arriskuan jarri gabe. Etorkizun baketsu eta demokratiko bat izateko nahia arriskuan jarri gabe. Eta hemen nagoen justiziarekin, giza eskubideekin eta etorkizun baketsu eta demokratiko batekin dugun konpromiso hori berresteko. Non elkarrekin biziko garen, iraganeko gatazken kateetatik aske. Aztu gabe, ez ditugu azten sakrifizioak eta bizitako zailtasunak. Ez dugu ahazten adiskidetzea norabide bikoitzeko errepide bat dela. Errespetuz eta noski elkar ulertuz ibili beharko gara errepide horretan barrena. Eta hemen Euskal Herrian ditudan nire anai arrebei, zer esan nahi dizuet zuen borroka mundu osoan da aitortua.
eta zalantzarik gabe nazioarteko elkartasunak bere biziko garrantzia izan du kaltetutako pertsona horien ahotsak zabaltzeko eta bakearen eta elkarbizitzaren alde duzen konpromisoa aintzat hartua da, miretsia da mundu osoan zehar. Irlandaren historia, zuena bezala, amaitu gabe dago oraindik, baina erakutsi dugu gatazken une ilunenetan ere, eta horien ondoren ere, bakean lor daitekela, presoak etxera itzul daitezkela. Giza eskubidea susta daitezkela, justizia sozialean aurrera pausak eman daitezkela, berdintasunean, eta demokrazia nagusitu daitekela, hori egiten bada. Elkarrekin, erabakitasun hautsiezinarekin, egin dizaigun aurre, aurretik ditugun erronka horiei. Eraiki dezagun elkarrekin, etorkizun bat, non justiziak, askatasunak, eta itxaropenak, datozen belaunaldien bidea argituko duten. Mila esker. So I would like to know which are the topics that could be discussed today in Jakin nahiko nuke gaur egun Ipar Irlanda zer gai ezabidatzen ari izaten ikusita zerbide luze duzuen dagoeneko eginda zer gai dira berriro agertzen direnak gai hauekin lotuta Gatazkaren ikuspegi politikoak bigarren mailako eztabaidak hartu ditu, beste gai batzu nagusitu dira, zer gertatzen ari da? The Good Friday Agreement is 26 years old and there are still outstanding commitments of that agreement that have yet to be. Dagoeneko 26 urte bete dira Ostiral Santuko akordio horietatik. Eta hainbat lorpenek jarraitzen dute oraindik indarrean eta Ostiral Santuko akordioetan adibidez lan duen hainbat eta hainbat alderdi eta eskatzen ziren gauzenen artean bagenekien adibidez autodeterminaziorako eskubidea eta berretzirela berelako kontuak izango eta etorkizunean landu beharko genituzkeela. Eta adibidez, konstituzioen aldaketak izpide dira Brexitaren ondorioz Ipar Irlandan eta Irlandan hitz egiten hasi gara aldaketa hori buruz eta Ostiral Santuko akordioen ondorioz batez ere bultzatzen genuena zen hitza ematea jendeari etorkizunari buruzko beren iritzia eman ahal izatea. Brexitaren ondorioz beste maila batera iritsi da elkarrizketa, badaude unionista britaniarrak, badaude ere beste alderdi batzuk, pozik egongo liratekenak, pixkanaka aurrera egiten, batasun horren alde, baina Brexitarekin den aldatu zen, testu inguru guzti aldatu zen, hondamendi bat izan zen, irlandarrentzat. Gure prozesua kaltetzeko arrisku handiak egon ziren eta asko konturatu ziren beharrezkoa zela benetako erreforma bat benetan askatasun bat izateko nazioarteko babes bat izateko konturatu ginelako hainbat eta hainbat alderdioa besten zirela Europar batasunaren baitan. Eta guretzat Irlandan Europara itzultzeko bide bakarra Irlandaren batasuna gertatzea da. Hemen gertatzen den bezala, badaude erakundeak, badaude sareak, badaude gizarte zibileko erakundeak, elkarteak, doktoreak, elkarrizketetan ari direnak, eztabaidetan ari direnak, Irlandaren etorkizunari buruz, eta oso garrantzitsua iruditzen zaigu. Oso garrantzitsua iruditzen zaigu, eztabaida hori, eta konstituzioaren etorkizunerako ere,
ezinbestekoa da berradiskidetze bat egotea. Eta iruditzen zaigu batasuna eta berradiskidetza badirela txapumeraren bi alderdi. Eta hor, aitortu behar da, beste, sortutako kalte guztia. Eta bide horretan, badaude elkarrizketa oso gogorrak. Oso gogorrak, gatazka beste moduetan, bizitako pertsonen artean, ikuspegi desberdinak dituzten artean, eta bilatzen dena da elkar ulertze modu bat, adiskidetze modu bat, adostasuna bilatu ezean behintzat desberdintasunak errespetatu ahal izateko, iraganak ez dezan dena ilundu. Hainbat mailatan egiten da hau, eta pixkanaka bagoaz lantzen etorkizuneko referendum posible baten emaitza. Eta pentsatzen dut hemen ere horrelako bide batean ere aurrera egingo duzuela, eta noski egongo dira etorkizunean gertatu behar denaren emaitzari buruz egiaren jabe direla uste dutenak egongo direla, baina hori gu guztio bizitzen dugun zerbait da, ez? Eta azkenean bada privilegio bat horrelako topaketetan eta egiten ditugunetan transmititu alizatea guk ikasi duguna, ez? Saiesteko gurea bezalako gatazka bat eta sortutako kalte horie berriro ez sortzeko edo ez bir sortzeko. Honekin utziko dugu oso nire ninagonez moderatzei eta gustatu zaidanez, ba, ere privilegioa horra beliko dut eta iruditzen zait Jon Mirenari esker ere, ba, beste ikuspuntua daukagula, berak esan du ere, konfliktoa horregatik dira konflikto ere, eta hain zuzen ere, horiek konpontzeko beste formula batzuk bilatzeko gaude hemen, baina ez diote horregatik konflikto izateari usten. Beraz, eskerrik asko berriro, Martina, thank you very much, eskerrik asko, urrengo saioan gehiago. Bye.